Bueno, ni June San Millan naiz, Reas Nafarroan egiten dut lan eta mesa teknikoan nago lanean. Eta beste urte batez, Ekonomia Solidarioak bere bihotza aurkezten du auditoretza sozialaren emaitzak aurkezten. Reaseko erakundeak urtero egiten duten prozesu horrek zenbakiak jartzen dizkio erakunde horiek ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioekin duten konpromisoari. Horrela, datu ekonomikoak aurkezteaz gain, beste adierazle batzuk lortzen dira. Hala nola soldata arrakala, erabakiak parte hartzeko prozesuak, genero berdintasuna, lankidetzarekiko, ingurumenarekiko eta garapen iraunkorrarekiko konpromisoa hala nola ere, ez. Urtenotako datuek hazten ari den sektore bat aurkezten digute, forma juridiko eta jarduerak desberdinekin. Baina batez ere, printzipioak serio hartzen duen sektore bat aurkezten digu. Pertsonak erdigunean jartzen duena, baliabide naturalak baloratzen duena, ez? Eta bere praktikekin erakusten duena posible, bidegarria eta beharrezkoa den balio etikoak uztartzea ekimen ekonomiko bat aurrera ateratzarekin. Eta, hala nola, guk ulertzen dugun garai hauetan oso beharrezkoa den zerbait dela, ez? Ekonomia soziala edo solidarioa hitz egiten dugunean, zertaz hitz egiten ari gara? Ekonomia solidarioa da ekonomia sozial eta solidarioak. Hitz egiten dugun, hau da, ekimen bai praktiko, bai mugimendu bat bezala, mugimendu sozial bat bezala, non ekonomiak ez du erdigunean jartzen lukroa, baizik eta pertsonei eta iraunkortasuna begiratzen, ez? Eta, oso importantea da momentu honetan, zeren, ikusten dugun nola munduan autoritarismo gero eta gehiago dago, nola kapitalismoa gero eta zorratzago bihurtzen denen, ekonomia sozial eta solidariotik exigitzen duguna eta praktikatzen duguna da ekonomia beste modu bat egitea, ez? Eta zenbat horrelako daude Nafarroan gaur egun? Gaur egun, gaur aurkezten den auditoretza soziala 51 erakundeak egiten bete dute, baina orokorrean Reas Nafarroan ia 60 daude. Aurrera begira, zer nolako erronkak ditu ekonomia solidario eta soziala? Gure erronkak dira gero eta gehiago praktikatzea, gero eta entitate gehiago ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioekin parte hartzea bere egunerokotasunean, eta jendeak ere ezagutzea, beste modu bat dagola ekonomia egiteko, eta ekonomia sari garenean, da nola antolatzen dugun gure baliabideak eta zer jartzen dugu erdian, ez? Eta kapitalismoak erakutsi dugu bai materialki asko handitzen algarena, baino importantea ez dela hori, ez. Aurkeztuko dugu pizkat auditoretza sozialaren emaitzak, datuak agian ez hainbeste, zeren ez genuen nahi jendea lokartzea edo, así que, ongi etorriak eta mila esker parte hartzeagatik eta ona etortzeagatik. Zenbakiak eta daunekoak eman beharrean, pentsatu dugu erreferentzia batzuk ematerena, esan guretzuenak izan daitezken alorrera. Badago printzipio bat ekitatea dena, ez? Orduan, hartuko garen duen soka hau, hauek guztiak izango ziren erabaki estrategikoetan guztiok hartu genezake parte. Baina praktika da, bakarrik, zati hau dela, praktikan hartzen dutena, oso txikia. Alde hona zein da, zati hau izango zen emakumezkarena eta hau gizonezkoa. Iaia orekatua egiten du. Badago beste printzipioa badela jasangarritasun ekologikoa, bai? Orduan, adibidez horretarako esan guretu daiteke, ze elkartek, ze entitatek hartzen dute alor elektrikoan
kooperatibekin modu ehuneko ehunean energia berdearekin ez. Hori guztia, honaino, izango zela orain arte, iaz arte hartzen zutena. Hau guztia, bada, iaztikona, haunditu egin dena. Hori ere, esan guratxu ditzen zego. Beste printzipio bat dela inguruarekiko konpromesua. Eta horretan ere oso garantzua da elkarkidetza ez. Hemen ikuste dizue bola espeinietakoak, bai? Kolore batekoak, hau, badira noizbait egin dutena elkarten bat beste elkarte batek edo beste entitate batek. Koloredunak dira asko zete gehiago direnak, behin baino gehiagotan egin izan dutenak. Fundación Gaztelan está por aquí. Bien. Un aplauso. Fundación Elkarte. Energía Gara Nafarroa. No han podido venir. Bueno. ¿Sí? Ah, en representación, va a haber varias de esas. Fundación Tudela Comparte, ya nos parecía. Coestudio, tampoco la veo. Fundación Banco de Alimentos de Navarra. Fundación Guisaque Ritarrar, París 365. Fundación Tau, Tau Fundación. Agotzenea, Etxeko, no han podido venir. Etxekide, Cooperativa. Fundación Mundu Bat, desde Altorri. Microfides, tampoco van a poder venir, me parece a mí. Mintza, Comunicación, Elkartea, está trabajando. Red Navarra de lucha contra la pobreza y contra la exclusión social. Nafarcop, Energía Cooperativa, Goyener. Orekari Estudio. Mugari Gabe, Nafarroa. Nomad, Cooperativa, es director de Fundación Euroland, no ha podido venir. Ecovelo, Sociedad Microcooperativa, alias Cíclope. Embebru no ha venido. Echeconac, BAT, Sociedad Cooperativa. Landare o Asociación Navarra de Asuntos Relacionados con la Ecología. Kisar no ha podido venir. Comité de Entidades Representantes de Personas con Discapacidad de Navarra tampoco han podido venir. Arancoa Zerbitzuak tampoco han venido. Fundación Traperos de Maús. Carcarcar, Microcooperativa, Sociedad Cooperativa, perdón. Asociación Gitana de Navarra La Majarí, Anaís Arasola, Aislanat, EDA Comunicación, Jauregui Esnekiak, no puede venir. AISE Cooperativa, Acción contra la Trata.
Granja Escuela gure sustraiak, Cooperativa de Iniciativa Social, Seten Nafarroa, Seten. Salaketa Nafarroa, Red de Redes, que también tiene su propia auditoría social. Aidowa, no ha podido venir. Geltoki. Estos son distintos pues, por cosas que pasan en el último momento. Fundación Felipe Rinaldi. Arterra Bizimodu, Arterra, se acerca. Y Transforma, Cuidamos Personas, que está llegando, me consta, pero en su nombre la recoge otra compañera de Transforma. Pues eskerrik asko guztioi. Aurten auditoretza soziala egin dugun bigarren urtea izan da, eta auditoretza egiteari esker lortu dugu egin ditugun aurrera pausoak denborantzeari ikustea, eta gero baita ere lagundu digu hemendik aurrera zer dan hobetu behar dugun jakitera. Eman beharreko aurrera pauso horien artean ikusi dugu garrantzitsua dela ekonomia sozialaren arloan jarduten diren beste enpresa, elkarte eta barrekin elkarlanean gehiagotan aritzea, horrekin batera ekonomia soziala sustatzeko. Garrantzitsua da ere, etxean konsumitzen dugun energia hori jatorri berriztagarriz osaturik egotea. Azkenean, energia munduan ere aldaketa bat egitea edo garatu nahi baldin bada horrelako proiektuetan apostua egin behar da. Azkeneko urtean ere, nolabait saiatu egin gara, ere, Reasen barrutik dauden entitateekin kontaktuan jartzen eta gure zerbitzuak beraiei helarazten. Azken finean ere, sare hauetan ere, garrantzitsua da, beraien artean elkarlanak sortzea. Guri zentzu askotan laguntzen digu, zen gu berez egiten duguna bada elikadura duina bermatzea, ez? Baina hortik haratago horrek dakartza atzetik beste balio batzuk, ez? Bai ekologikoak, bai feministak, bai arlo askotakoak, eta hoiekin bat gatozen heinean, horrelako gauzak ere begiratu behar ditugu, ez? Gure helburu edo funtsezko helburutik haratago. Bai, gure kasuan, batez ere, elikaduraren arloan lan egiten dugu, ez? Orduan, sukaldean eta jasotzen ditugun dohaintzak horrelakoak askotan ez ditugu kontutan hartzen nondik datozen, ez? Eta horretan hutsune txiki bat daukagu eta saiatzen gara kontaktuan jartzen baita ere auditoretza soziala egiten duten beste erakunde batzuekin, beraien gandik dohaintzak jasotzeko eta modu horretan ekonomia alternatiboa sustatzeko eta hor badugu zer egiterik. Transformatik nator, gizarteratzeko enpresia sozial bat, eta zergatik da garrantzitsua? Erakusteko nola barneratzen dugu ekonomia solidarioaren printzipioak gure jarduera normala. Gu normalean, asamblean eramaten dugu auditoria sozialak ematen ditugun printzipioak, eta denon artean ikusten dugu ze printzipioak egin dugu gaizkiago edo nondik badugu lekua hobetzeko. Iaz adibidez, ikusi genuen sostenibilitate ambientala genuen hobetzeko printzipio hori. Eta horten egin dugu medidak hobetzeko printzipio hori.